Naiz Irratian, Bigarren Kafea. Egun on guztioi, ongi etorri bigarren kafera. 15 egun falta dira urtea amaitzeko. 15 besterik ez. Batzuk urtez aldatzeko desiatzen egongo zarete, baina niri nostalgia puntu bat ematen dit kontu honek. Eta beraz, jada hasi naiz atzera begirakoa egiten. Gaurkoan gainera musikaren ikuspuntutik. Tira, ba egingo diogu 2025ari errepasoa musikari tiraka. Bai. Urtea kontzertu batekin hasi genuen, Nafarroa Arenan. Lehenengo mitoaroarekin. Bai entzule, hori aurten izan da eta ziurrenik jada hirugarrenerako sarrerak badituzue. Gorrietan eki ondoratzen denean, amaren begietan betirako itzali zinela zioen unean. Eta orain zer esan, ipar haizea maitatzen erakutsi zidanari zer esan. Bi saio egin zituen Peio Reparazek urtarrilaren 3an eta 4ean, 2 ordu pasatxoan Nafarroa garaiko inauterietako zenbait pertsonairen, ba ez dakit momortxorroak, mamuxarroak, zipoteroak, joaldunak, txatxoak, beraien dantzak, doinuak eta jolasak zetaken pop musika elektronikoarekin uztartu zituzten. Denera 30.000 pertsona inguru batu zituen. Eta orduan iragarri zuen irailean Donostiako Ilunben hurrengo mitoaroa egingo zuela. Sarrerak salgai jarri eta berehala agortu ziren eta azkenean 3 emanaldi eskaini zituen. Urtarrileko hirugarren astelehena urteko egunik tristeena izaten omen da. Horregatik, egun hori hautatu zuen Gorka Urbizuk bakan bat EPA aurkezteko. Urtarrilaren 20a zen. Ate guztiak itxita zeuden lekuan, leihoak irekitzea zen helburua, kantuen bidez ulertu gure mundu hau, munduak gu ulertzen ez gintuenean, etorkizuna ginenean, erreza zirudien, erreza zirudien dena. Ba, egun hura ez dut gogoan ea tristea izan zen ala ez, baina urtarrilak eduki zuen ilunetik, bai. Hilabete amaitu baino lehen Juanjo Menak azken hamarkadetan nazioartean itzal handiena izan duen euskal musika zuzendariak Alzheimerra zuela iragarri zuen. Eta otsaila iritsi zen, Esne Beltzak kontzertu erraldoia eskaini zuen oraingoan agur esateko. 18 urteko ibilbidearen ostean Bilbao Arenan eskaini zuten azkena. Hori bai, Esne Beltza amaitu bada ere musika munduan jarraitzeko asmoa duela iragarri zuen taldeko buruak Xabi Solanok. Eta pozteko moduko beste albiste bat, Gojira Baionar taldeak metal emankizun onenaren Grammy saria irabazi zuen, grabazio arte eta zientzien Ameriketako Estatu Batuetako Akademia Nazionalak ematen dituen sarien 77. edizioan. Eta beste makrokontzertu bat, otsailean izan zen hau ere, Fermin Muguruzak Madrilen akelarre antifaxista antolatu zuen. Urtarrilaren 17an ekin zion birari Tenerifen, urtarrilaren 24an 15.000 zale bildu zituen Bartzelonan eta otsailaren 5ean beste 15.000 Madrilen WiZink Centerren. Eta kontzertu txikiago bat martxoan, baina besteak bezain berezia. Joseba Tapiak, Bixente Martinezek eta Ruper Ordorikak osatzen duten hiru trukuk kontzertu berezia egin zuen Bilbon, Arriaga antzokian. Mila esker Jonan Ordorika lelopean, soinu teknikaria zenaren omenezko emanaldia izan zen. Baina nik ere makrora itzuli behar dut, izan ere martxoan hainbat kontzertu eskaini zituen ETS taldeak, oholtza gainean bi hamarkada bete dituela ospatzeko. Guztira 45.000 lagun bildu zituzten. Kontzertu erraldoien urtea izan da zalantzarik gabe. Musikaren errotik sortutakoa, azaldu ezinezko sentimendua. Musikaren itzalean dantzalekua, musikaren doinua. Herriarteko loturan eragin dezala, gure barneko grinak. Sari gehiago, Juan Mari Beltran musikariak jaso zuen Manuel Lekuona saria aurten eta Amaia Zubiriak Monzon Ganuza Euskal Utopikoei saria. Euskal kulturari eta musikagintzari egindako ekarpena aitortzeko. Adarra saria aldiz Antton Valverderentzat izan da. Maiatzari amaiera emateko Izarok BECen kontzertua eskaini zuen milaka lagunen aurrean itzulera datarik gabeko atsedenaldia hartu aurretik. Eta ezetz esatearen urtea ere izan da. Ezpalak taldeak Resurrection Fest jaialdian jotzeari uko egin zion, Fermin Muguruza eta Kaotikok iragarri zuten azkenean ez zirela Viña Rock jaialdira itzuliko, Bulego taldeak ere uko egin zion Sonorika jaialdian jotzeari. 1996an Arrosan jaio eta Idauze mendin Eletan Lekornen eta Irisarrin marduldu eta gero, Arberatzen loratu da aurten EHZ Euskal Herria zuzenean jaialdia. Eta adi egongo gara, datorren urtean EHZren 30. urteurrena ospatzeko gogoz dagoelako antolakuntza taldea. Uda giroan baita ere, Kobeta mendin, 60 herrialdetako 100.000 musikazaletik gora bildu ziren Bilbao BBK Live jaialdian, baina ene, haze euri jasa, haize bolada, eta trumoi festa bertan izandakoa. Getxoko, Gasteizko eta Donostiako jazz jaialdiekin ere gozatu dugu beste behin, eta nola ez baita Hatortxu Rock jaialdiarekin ere. Askorako eman zuen jaialdiak, baina nik Latzenen itzulera goraipatuko nuke. Tira eta donostiarrak direnez aipatu beharko ditugu 2025ean zeresan handia sortu duela La Oreja de Van Gogh taldeak, izan ere Amaia Montero abeslariaren itzulera iragarri zuten. Eta ezin aipatu gabe utzi Euskal Herriko 162 musika taldek, 650 musikari baino gehiago guztira, Spotify musika digitaleko plataforma utzi eta beren kantuak bertatik kentzea erabaki dute, Musikariak Palestinarekin ekimenaren baitan. Eta urtearen amaierara gerturatuta, ba, gehiago, Delirium Tremensek azken kontzertua eskaini zuen azaro amaieran, eta egun hauetan Gatiburen agurra ere izan dugu. Duko nazela berandu. <laughs> Arkondari! Aurrera guztiak! Erdi lo hartu nindun zure telefono deixek, ez dau inorretzien eta pasatu zaitez, geldi egon ezinez hartu estan gorputzien, da nervioso pareu segundu bakarrien. Ta prakak ezin sartu, helduko nazela berandu, ezin lotu. Eta horrela iritsi gara abendura, orain badakizue zer dagokigun 2026ko kontzertuen zerrenda osatzea. Donostiako jazzaldiaren ordainpeko programazioa aurkeztu zuten atzo astelehenarekin. Uztailaren 22tik 26ra egingo dute jaialdia eta izen batzuk esatearren, Pat Metheny, Diana Krall, Marcus Miller. Azkena Rock Festivaleko izenak ere baditugu The Hives, Alcalá Norte, Counting Crows, Superchunk, The Temperance Movement, Halas, Bandoliers, The Wolf, Lepora. Baina jaialdiez gain gogoan izan areto txiki, gaztetxe eta tabernek urte osoan egitarau interesgarria izaten dutela eta artista hasi berriak ezagutzeko oso modu ona dela. Ba, beste behin esango dugu, musikak salbatuko gaitu. Ja, horrela bai, ekingo diogu gaurko saioari Iker Iriarte eta ETB Maratoia, Askabide, Puri Purian, denetarik denontzat. Entzuleok, abenduak 16 ditu gaur eta asteartea da 15 egun, urtea amaitzeko. Eta gu hemen, zuekin hurrengo bi orduak igarotzeko prest Naiz Irratian zarete, bigarren kafean. Zuekin entzuleok June Romatet Ibarguren, egun on. Egun on. Eta zuekin entzuleok Goiuri Ezeiza Arandia. Egun on. Eta hizketan ari zaizuen hau Iñigo Asensio Elurbide. Gaur bigarren kafeak 1083garrena du, goizak 10:20, abenduak 16, eta gu hiru gara. Gutxi gora behera. Hori esango genuke. Bai, gutxi gora behera, hiru gara. Hurrengo bi orduetan zuekin bat egiteko asmotan Goiurik, bere bizitzako deirik garrantzitsuenetako bat jaso berri du. Bai, bat batean eskapo egin digu. Ez dakizu gaur goizean esan didanean, June, atzo ez zuela jan, ez zuela bazkaldu, ez zuela afaldu, eta ez zuela lorik egin. Ba, orain dei baten ondoren agian Neska, dena konpondu da, dena konpondu da. Ui, agonia, esango diogu, agoniaz. Lasai entzule, Goiuri Ezeiza Arandia ondo dabil, ez kezkatu gehiegi, ze dena ondo dago, eta dei honen ostean, hobeto. Gu hemen sekretu dana kontatzen, eh? Ba, esandakoa hiru izango garela segituan, hurrengo bi orduetan zuekin bat egiteko asmotan ongi etorri guztioi, Naiz Irratian zarete bai, bigarren kafean. Zenbat aldiz berriz hemen, berriz zu ikusteko, norabide gabeko bide honetan, bide gurutzetan banoa, amaiera, hasiera. Goiuri Ezeiza kontatu diegu entzulei, zure bizitzako deirik garrantzitsuenetako bat jaso duzula. Bai. Eta esan duzunean egun on Goiuri Ezeiza Junek imitatu egin nau? Egia esan ez zait imitatu. Ez, Ah, bale. Zuzenean egun on esan dut. Ados. Ze, adibidez, nik imitatu nezake. Bai, imitatzera joan da, de hecho. Eta ni sartu naiz ere. Bai. Esaiazu egun on Goiuri Ezeiza Arandia. Egun on Goiuri Ezeiza Arandia. Mentalak etxera, lotara. Ez da beti horrela baino. Ez, bale, beste bat, beste bat. Egun on Goiuri Ezeiza Arandia. Egun on. Zaizu! Egia da. Beste bat, beste bat, beste bat. Egun on Goiuri Ezeiza Arandia. Egun on Euskal Herria! Superpozik nago! Egia da, hiru mood dauzkat, edo oso pozik nago, edo Iñigorekin haserre nago, edo nekatuta nago. Gaur pozik nago. Ikusten zaizu. Gaur goizean ere, Iñigok egin dizu hola pin-pan konpondu arazoak. Bueno. Ez, onartu, aitortu, aitortu. Aizu, nik beti esaten dut, nere bizitzako horrela zorte handienetako bat dela, eta bida nere maite duta izan zitekeen nik kontsideratzen naizela, bueno, badakizu ez, daudela pertsonak introbertituak direnak eta estrobertituak direnak. Nik kontsideratzen naiz pertsona introbertitu bat, baino kontsideratzen dut, ondo performatzen dudala extrobertituarena, ze munduko bi pertsona extrobertituenek adoptatu naute. Eta bat da Izaro Andrés, eta bestea da Iñigo Asensio. Eta orduan ni naiz introbertitu bat, guraso extrobertituak dituena, eta orduan nik jende asko ezagutzen dut, eta sozialki ondo moldatzen naiz, beraien magaletan hartu nautelako bi pertsona arraro hauek. Ze gauzak, eh? Ba, polita da. Bai, polita zen. Egia esan, saiatu da ez oso polita izaten, baina aldi berean polita zen, bai. Ni Zetaken kontzertuan izan nintzen, diote hemen txatean, ta 5 hilabete bajan egon nintzen, eta Iñigo Kolonbian izan zen abendutik urtarrilera, egia da, Gorka Jose kontrola, besteak beste egun on, eta azaron bulego izan zen, eta uztailen ni Orgullera joan nintzen, benga 2026ko urtarrilen emango dizkidate giltzak etxe berrirako, Tolosa maiatzen esan ezin. Bai, Gorka, maiatzean esan ezin Tolosan izango da, baina larunbat honetan Urnietan Janus Bestarrekin, esaterako. Pixka gertuago, eh? Bai, baina guk aipatu ditugu ja 2026erako zerrenda. Egia da, egia da. Baina, pixkat etorkizun gehiegirekin bizi garen horretan, ba, bueno. Eta egun on gaztiak diote hemendik. Ederra dantza Goiuri, oi soltura, bai, egia esan, gaur dantzan fin egon gara, fin aritu gara. Etxea ni berdin atzo zelako ansiedadea Etxebidekin burrukan, aupa Goiuri kontatu, ACB. Bai, ba, ACB, ACB. Hementxe ari gara, Bengorekin abiatu dugu gaurkoa, eta gozo eta gustora ari gara eurekin. Maite duten tartean murgiltzeko prest gainera. 10:25 diren honetan, June Romatet Ibarguren, zein da zure maite duta? Ba, nere maite duta da atzo erosi nula, nere bizitzan lehenengo aldiz moldatuko duten Gabonetako zuhaitza. Ara? Oh. Ze etxean inoiz ez dugu eduki. Berandu xamar. A ber, gauza ezberdinak gertatu dira, ez dut artea eduki, berandu xamar da, niretzat bai, niretzat urtarrila, osea, urtarrila, abenduaren 1ean ja jarrita egon behar zuen, baino ezin izan zen. Inoiz ez dut etxean eduki Gabonetako zuhaitzik, dekorazioa bai, egia da urtero dekorazioa nik jarri behar nuela, ze bestela ez da jartzen, eta atzo bertan nere anaiak esan zidan, etxea etorri beharko duzu Gabonetako dekorazioa jartzea, ze guk bestela ez dugu egingo. Eta, ba, orain, bueno, lehengo urtean jarri nahi nuen, Gabonetako zuhaitza nere etxean, baina ezin izan nuen, oi, operatu egin nindutelako eta ezin izan nintzelako egon Gabonetan nere etxean. Eta aurten, lehenengo aldiz Gabonak pasako ditudala nere etxean nere bikotearekin, ba, atzo izan zen momentua tarte bat harrapatu genuena Gabonetako zuhaitza erosteko. Montatu nuen, ikusteko nola zenbat okupatzen zuen gure salan, eta hortxe dago dekoratzeko zai eta oso pozik nago. Montatu zuk montatu zenuen, bion artean montatu zenuten? Nik montatu nun, bera korritea joten zen bitartean, eta, itxoin diot, bastante, itxoingo diotela dekorazioa jartzeko, bestela nik ja beteta neukan zuhaitza. Etxera eraman zuk edo berak egin zuen? Biek. Ah, ze lehengo Durangoko azokan, oso fin ikusi genuen trasten karga laguntzan, eh? Hombre, Eskertu behar diogu hemendik. Berak badaki nik, belaunak dituten moduan pisua segun ze momentutan ezin dutela hartu. Eskertu behar diogu hemendik, bigarren kafearen eta molatuko estandaren, trasteak, kargatzen, eskainitako lan hori. Bai, hori egia da, aitortza hori egingo diogu. eskerrik asko, Mikel. Mikel, eskertzen dizugu. Gero egia da, korri egitera joatea, Junek zuhaitza montatzen den bitartean, ba, bueno, Ah, baina hori eztabaidagarria bada, zuk nahiago zenuen. Pixkat Ez, esan osea, zion, ez, ez, korri egitera. Korri egitera joateko plana zeukan, eta ni galdetu nion, pinu montatu ezaket. Nik montatu nahi dut, osea, ez nion itxoin. Orduan izan zen pixka bat, bueno, biai berdin zitzaion montatzea, dekoratzeko itxoiteko, bueno, pues bai, itxoiteko pixkat, baina montatu, ba nik montatu nuen. Oso ondo. Gorka Santestebanek dio, ba, igandean grabatuko duela Gabonetako mezua, eta Euskal Herri guztia, zai kultur zasten Gorka Santestebanen Gabonetako mezu hori jasotzeko. Gorka, elegante jarri asuntoa, eh? Argiztapena pixka zaindu, ez zazuela edonola egin, eh? Mikrofono batzuk, dekorazioa. Konfirmatu mikrofona mobilera ondo konektauta dagola, ze uste dut hau ere batzutan, igual, 23an bizitan zatozenean, horren repaso bat egin behar dugu, ze uste dut hor arazotxoren bat badagoela, eh? Kultur Zazten, ingenieritza departamentuan. Ui. Bai. Ui, Uste dut baietz. Goiuri Ezeiza zein da zure maite duta? Uf, nere maite duta da emozioak jota nagoela, ataskatuta nituen bi gai gaur desataskatu direlako. Eta orduan, nago, ez dakit, bihotza paparretik aterako zait, pixa egingo dut gainean, oraintxe bertan ekartzen badidazu txanpai botella bat mozkortu egingo naiz, eta goizeko 10:29 dira, eta ez legoke ondo, baino, Bueno, beste tokiren batean gaua da, lasai. Nago, Aurrekoan ere erabili nuen alderaketa hau. Ume txiki bat, Disneylandian, azukrea jan berritan, horrelaxe nago. Eta falta zaizu printzesa soineko bat jantzita. Bueno. Nik uste dut guain jartzen nauzula korrika egiten, eta Markak hausten ditu. Eta marka guztiak hausten ditudala, eh? Eta abesten jartzen nauzu, eta notarik altuena emango dut, eta ez dakit zer gehiago, bai. Ba, nik maite dut Goiuri horrela ikustea, egia esan, ze hola, goizean bi ordutan pin pam pun buruko min asko desagertu zaizkio, eta ba, bai, maite dut Goiuri buruko minik gabe ikustea, ze bai, nahiko buruko minei helduta ibili da azkenean. Jo, eta ez da amaitu dena, eh? Bai, oraindik Bueno. Ja, baina Ez, ja. Barkatu. Gaur da, bazkaltzeko eguna, afaltzeko eguna eta lo egiteko eguna. Ja. Ez dakit lo egiteko moduan nagoen. Bueno, Nagoelako, bueno, urduri nagoelako, aztoratuta nagoelako. Gaua iristen denerako egingo duzu. Badaukat nik mezkalito bat etxean lagunduko dizula lo egiten zoragarri. Baina zoritxarrez maite ez ditudan hainbat gauza ere badira. Batetik, Txilek min egiten dit. Egia esan, bueno, ba, atzo jakin genuen, Kast ultra eskuindarrak hauteskundeak irabazi zituela Txilen, eta ba, sentsazio oso oso txarra utzi zidan. Ze ez dut oso ondo ulertzen nola gertatzen ari diren gauza hauek, eta ulertzen jartzen saiatuta ere etorkizuna nahiko ilun ikusten dute nolabait progresismoarentzat edo esateko. Gertatu zen Filipinetan, diktadore baten semearen itzulera, gertatu da Txilen diktadura baten negazionista baten itzulera, eta Eta ez duzu ulertzen? Nik uste dut hemen Bai, ulertzen dut. Ulertzen duzu, ez? Baina soluzio txarra ikusten diot. Bai, baina badela hemen badagoela, bueno, ez, guk atzean utzita zegoela uste genuen zerbaiten gorakada bat datorrela. Ez dakit, Kast bada katoliko sutsua, berak defendatzen du katolikotasun tradizional hori, ez dakit 9 edo 10 seme alaba dauzkan, edo, berak beti ez, jainkoa eta familia eta, bueno, hori beti erdigunean, eta hori bada diskurtso bat gorakada hartzen ari dena. Familia tradizionalarena, katolikotasunarena, fedearena, zerbait, espiritualtasunarena, ez da? Bai, kontua da hor ere diskurtsoaren ze bereganatzek gertatzen ari denez, ez, espiritualtasuntzat ari gara jotzen Rosaliaren disko berria. Espiritualtasuna haratago doan zerbait da, eta hemen kontu eduki behar dugu, ez? Ze gainera oso espiritualtasun azalekoan ari gara, ez dugu atera gai hau oraindik, ez mikro aurran, ez mikro kanpoan, Rosalia ez dela feminista, era ideia feministekin inguratu dela. Hitz egin behar dugu honen inguruan, eh? Eta horrek, uste dut oso diskurtso arriskutsua sortzen duela, hainbeste bola ematen ari zaion artista baten kasuan, eta batez ere, bueno, ba, nik uste kristautasunaren zuritze bat ere planteatu duen artista baten inguruan. Baina niri teknologia kasi beldur gehiago ematen dit. Ultraeskuinaren gorakadaren atzean teknologiaren erabilera ikaragarria dago, boten erabilera, algoritmoen kontrola, eta algoritmo horien plataformen kontrol akzionarial eta ekonomiko guztia eskuinaren eta ultraeskuinaren eskuetan dagoela, ez? Eta horren aurrean lan nekeza eta zaila daukagula. Eta horrek ematen dit pixka bat beldurra. Kastek irabazi du Txilen adin esparru guztietan eta sektore sozioekonomiko guztietan. Ezker gaztean, ezker helduan, Pinocheten 50.000 desagertu horien seme-alabetako batzuk bozkatu dute Kast. Bai, bai. Hau gertatzen ari da, eta hau gertatzen ari da, diskurso hori neurri handi batean digitalki heltzen ari delako gurera. Baita hedabideen kontrolean noski, hori borroka zaharragoa da, baina bai horrek, kezka handia sortzen dit, eta, horren aurrean zer egina ere oso konplikatua da. Akaso, iritsi aurretik legislatu beharreko zerbait litzateke, baina Katu horri zintzarria edo nor jarriko dion ere, ez daukat oso garbi. Baina bai, Txileko hainbat lagunekin aritu nintzen atzo eta lur jota zeuden, batzuk Txiletik urrun, Europan bizitzen, beste batzuk Txilen bertan, zenbat borroka, zenbat manifestazio, zenbat kale. Tira, kasu honetan, beste inoiz ere agertu zaigun Silvio eta Milanesen kantu hau, ez? Yo pisaré las calles nuevamente, itzuli ziren, kale haiek berriro zapaltzera, eta pentsatu nahi dugu Txilen ere kale horiek berriro zapaltzeko moduan izango dela herrialdea, baina momentuz garai ilunak egokitu zaizkio Txileri bai. Y ese canto será el canto del suelo, a una vida cegada en la moneda. Yo pisaré las calles nuevamente de lo que fue Santiago ensangrentada, y en una hermosa plaza liberada me detendré a llorar por los ausentes. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Yo no camelo perfume de Nina Ricci, soy más del libro de la Silvia Federici. Será mejor que traten mejor esas bichis, no sea que de repente me escuchen y se compinchen. Os lo tengo dicho, os lo dejo hecho al punto. La teoría King Kong no apunta, facilito tronco. Deja de poner impedimentos, deja de ser un experimento. Déjame ser otra cosa que no sea un cuerpo. Deja de follarme con los ojos ya de paso cuando paso por la calle sola. Uste dut ideia feministekin inguratzen naizela, baina ez naiz moralmente o moralki nahiko perfektua uste, ismo baten barruan kokatzeko. Baina bai inspiratzen naute eta ideia feministetaz inguratu naiz beti. Lodo, sé por dónde voy, que las cosas no han cambiado demasiado a día de hoy. Hauexek izan dira Rosaliak duela egun batzuk egindako adierazpenak eta tira, bolo-bolo ibili direnak, ziurrenik zuen era ere iritsiko zirenak, edo akaso ez entzuleok, baina minutu batzuk hartu nahi genituen honen inguruan aritzeko. Badago feminismoaren alboan kokatzeko joera bat, badago feminismoaren lorpenak gozatu bai, baina hauen borrokak suposatzen duen kostea asumitu nahi ez duen norbaiten diskursoa Rosaliaren hitz hauen atzean. Eta esango nuke, Rosaliak egiten duen guztiaren atzean dagoen zerbait badela hemen. Etekina lortu nahi bai, baina kosturik asumitu nahi ez. Inoiz politikan sozializatu galerak eta privatizatu etekinak kontzeptuaren antzeko zerbait gure parametro moral eta politikoetara eraman da. Rosaliaren hitzak Goiuri June zuek ere entzun dituzue, baina egia da ez dugula tarterik hartu euren inguruan aritzeko. Bai, ni nago harrituta, ze nik esango nuke ez, Rosaliaren ez oraingo diskoa, baizik eta aurreko ibilbidea ezagututa, aurreko berak eman dituen elkarrizketetan, ez dakit, 2015etik hona, bere diskursoa nik bai katalogatzen nuela feministatzat, ez? Eta orain sekulako mina ematen dit Rosalia bezalako hainbeste jarraitzaile dituen pertsona batek, hain erreferentea den pertsona batek esatea ideia feministetaz inguratzen naiz, baino ez naiz hain perfektua ismo baten barruan kokatzeko oso arriskutsua da, ze horrek esan nahi du orain, agian, feminismoaren alor guzti guztiekin eroso sentitzen ez den emakume gehiago ere etorriko, bueno, emakume gehiago ere etorriko direla esanez, ez ni ere naiz feminista. Hau da, sinisten dut, gizonen eta emakumeen arteko berdintasunean, ulertzen dut, emakumeak zapalduta, daudela, salatzen ditut hemen, gertatzen diren matxismo hauek, baino ai, Perfektua izan behar dut nere burua feministatzat kontsideratzeko. Eta hori sekulako arriskua da, hemen behin baino gehiagotan beste gauzekin aipatu dugun bezala, ez? Ni ez naiz perfektua nere ekologismoan. Horrek ez du esan nahi, bota behar dudanik papera plastikoaren zakarrontzian, ez? Ulertzen diazue ze esan nahi dudan. Hau da, oso arriskutsua dela perfekzioaren kontu hau, ze perfekzioak eramaten zaitu inakziora. Ze ezin baldin baduzu dena perfektu egin, ez dut egingo. Ez? Ezin baldin badut 100% koherente izan Palestinaren genozidioaren aurkako aldarrikapenekin, ez dut ezer egingo. Ezin baldin badut, hori, ezin baldin badut 100% koherentea izan nere haragi kontsumoarekin eta ez dut ezer egingo, eta berdin berdin geratuko naiz, ze edo perfektua naiz egiten dudan honetan, edo nagoen bezala geratzen naiz. Eta hori oso arriskutsua da, ze ez ere egin eta perfektua izanaren artean sekulako ez dakit nola deitu. Ba, sekulako bai, bidea dago, eta orduan pixka bat egin behar duzu, kontua da bakoitzak pixka bat egitea, nahiz eta ez izan perfektua, eta uste dut Rosaliaren feminismoaren kontu honekin, ba, pixka bat kezkatuta nagoela horrekin, ez? Ze berak esan nahi duena da, ez baldin bazara perfektu, moralki perfektua eta 100% koherentea zure feminismoarekin, ezin diozula zure buruari feminista deitu. Eta orduan ezin diozu zure ingurukoari ere feminista deitu, eta orduan diluitu egiten da mugimendu feminista, eta Iñigok esaten zuenarekin guztiz ados nago. Bera aberastu da feminismoarekin. Claro, hori da kontua, niretzat egia da arriskua, zurekin ados nago, arriskua badago, emititzen duen mezu horretan interpretazioa izan daitekelako hori, baina egirik ez dago. Ez dago inongo egirik. Rosalia ez da uko egiten feminista izateari edo bere burua feminista adierazteari, ez duelako sentitzen moralki gaitasun hori. Egiten ari da, ez duelako sentitzen horrek etekin ekonomiko emango dionik. Beraz, ados egonda, berak esan duen horrek sor dezakela arrisku bat, edo sor dezakela desmilitantzia edo desmobilizazio bat, gezurra da. Bai, berak egiten duena da, nik feminismoaren garaipenak hartzen ditut eta horietaz gozatzen dut, baina ez dut borrokatuko. Ez naiz lehen lerroan jarriko beste borroka batzuetarako, ez? Eta tira, kriston pena ematen dit. Egia da orain Rosalia dela, baina hau gertatzen dela asko emakume dirudunen artean eta botere duten emakumeen artean, ez? Baliatzen direla feminismoaz eta bueno, feminismoari esker lortutakoaz baliatzen direla, baina ez dutela bere burua feministatzat jotzen eta horrek mindu egiten hau. Bai, eta gauza esango dizuet, Rosaliaren hau aurreikusia zegoen. Ze Palestinarekin gauza bera egin du, edozein militantzia eskatu zaionean ere beti izan da, bai, bueno, ez. Nik hau ez nuen aurreikusten, eh? Rosalia baino pertsona epelagorik eta etekin zaleagorik nik ez nuen ezagutzen. Osea, nien hau inondik inora ez ustean harrapatu, eta Rosaliak feminismoarekin desalineamenduak zituela ere inoiz ikusi izan dugu, edo eztabaidatu izan da, ez? Kontua da igual, nahiago izan dugula pentsatu feminista zela. Bueno, ez... C. Tangana erasotzaile edo violentzia matxistaren aldeko dela ere pixka bat saltatzen saiatu garen bezala. Eta hau saltatzen saiatu gara baita feminismotik ere. C. Tangana zuritu du feminismoak. Feminismoaren jarraitzaile edo pertsona batzuk, ez? Bai, ez feminismoa. Ez, bueno, feminismoaren alor batzuk zuritu dute, ez? Eta uste dut C. Tangana zuri ezina zela. C. Tangana lerrogorri bat zela. Eta iruditzen zait Rosalia ere lerrogorri bat dela, eta ez garela gai izaten ari lerrogorri hori identifikatzeko. Eta lerrogorri hori ez joan den astean feminismoaren inguruan esan duelako. Uste dut, Rosaliaren ekina eta jarduna direla lerrogorri bat markatzeko modukoak, eta kostatzen ari zaigula. Orokorrean arrakastari ere lerrogorriak markatzea kostatzen ari zaigun bezala. Nik, ba, zuk esaten duzu, zuk espero zenuela, nik ez nuen espero. Ea Rosaliak azkeneko diskoan adibidez, diskoak berak badakarrela esaldi bat baino gehiago dakartza, ez? Aipu batzuk, eta bat Simone Weilena da, ez? Eta Simone Weil ere izan da erreferente feminista askorentzat. Egin du disko honetan adibidez, Novia Robot izeneko abesti bat, guztiz letra niretzat feminismotik idatzitako letra bat dena. Aurreko diskoetan ere diskurtso, nik bai bere hitzetan, bere letretan diskurtso feminista irakurtzen nuela, eta bai nik ez nuen, nik esango dizut, ba nik ez nuela espero. Azkenen hau iritzi kontua da, Bai, eta zuk espero zenuen, eta diskurtso nik ez nuen feminista espero. horren erabilera bat ere badagoela hor. Ez? Osea, hortik ari ginen lehen ere etekinari buruz ari ginenean, edo hortik ari gara, ez dakit, feminismo adyacente edo alboko feminismoari buruz ari garenean, ez? Ba, feminismoaren etekina baliatu bai, eta Rosalia ari da baliatzen, eta Bai, esan dut. lerro horretan lerrokatu ere lerrokatzen da feminismoarekin, eta bere letretan topa dezakezu hori, kontua da nondik egiten den hori. Eta uste dut, gau, diskurtso feminista bat manejatzeak beti ez zaituela feminista egiten. Ez zaituela egiten. Ez, hombre, noski ez, eta zenbat gizonek barneratu duten diskurtso feminista eta aliatutzat duten bere burua, eta gero sekulako jarrera matxista eta erasotzaileak dituzten egunero. Baina bai, hala ere. Osea, hala ere nik pentsatzen nuen, orain gaur egun elkarrizketa batean galdetzen diozu Rosaliari feminista zara, eta Rosaliak erantzungo duela, bai. Ja, nik ez nuen uste, osea, no, hain ez ustean harrapatu hor kilikolo Eta ziur naiz begiratzen hasi ezkero egongo dela horrelako elkarrizketaren bat, eh? Osea, galdetu diotela, Agian bai. orain, eta esan duela baietz, eh? Bai, pixka bat inpaktuaren berneurketa batean dagoela orain, ez? Eta etekinaren berneurketa batean. Bai. Aizue, ba, tira, jarraituko dugu beste egunen batean eztabaidatzen honen inguruan. Eztabaidatzeko asko ematen duelako, baina hurrengo gaiari egin behar dugu bidea, entzuleok, eta segituan gara gure hurrengo gonbidatua aurkezten. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Zein da modua begirada bat pizteko, argazkietan ondo nagola saltzeko. Nola hartu Gasteizko zigor arloko lehen zenbakiko epaitegiak ebatzi du akusatuak otoitz egiteko soilik eta modu baketsuan bildu zirela. Haien biltzeko eskubidea defendatu eta errugabe jo ditu. Epaia ez da irmoa, Arabako probintzia auzitegian errekurritu daiteke. Hala dio abenduaren 9an argitaratutako albiste batek. Zegoen oroitu. Zein da bidea barrenak liberatzeko. Prozesu judizial hori eragin zuten kontzentrazioak 2022ko irailaren 28tik azaroaren 7ra bitartean izan ziren Askabideren atarian. Antiabortistak egunero joaten ziren osasun zentrora otoitz egitera, errosarioekin, kamisetekin eta kartelekin. Horrela, langile zein bezeroen deserosotasuna sortuz. Minera ohitu, denak ezin du, zein eroso. Epaitegiak errugabetzat jo baditu ere, Askabidek helegitea aurkezteko aukera du eta honen inguruan eta egiten duten lanaren inguruan arituko gara gaur. Bigarren kafera konektatuko baita Naroa Iturri Askabideko kidea. Egun on eta ongi etorri gurera. Egun on, mila esker. Egun on, Naroa. Bueno, lehenik eta behin, pixka bat sartu baino lehen gaian nahiko nuke Askabideren inguruan hitz egin, izango delako norbait hortik, Askabide bera klinika ez duena ezagutzen, eta lehenik eta behin bai galdetu nahi nizula, zein diren Askabidek eskaintzen dituen, eskaintza edo zerbitzuak. Askabidek eskaintzen dituen zerbitzuak, pila bat dira, ez da ugariak dira azken finean, gure enborretako bat, Haurdunaldien etenaldia da, alegia abortoak egiten ditugu, eta honez gain, ginekologia daukagu, obstetrizia, nutrizioa, laborategia, urologia, pila bat gauza ditugu. Ez da gauza bakar bat, baino enbor nagusienetariko bat, baitira haurdunaldiaren etenaldiak. Eta zenbat urte daramatzazue lan honetan? Ba, haurdunaldien etenaldia egiten 25 bat urte, eta beste guztiarekin 40 pasatxo, ja. Esango genuke ere, bai Gipuzkoako, Bizkaiako eta Gasteizko hiru hiriburuetan dituzuela klinikak, ezta? Hori da, erkidegoko hiru hiriburuetan gaude, eta berriena, lehenengoa, enborra izan zana, bueno, hasieran Orereta izan zan, baina gero Donostira pasa ginen, ondoren izan zan Gasteiz eta azkena Bilbo. Eta zein esango zenukete direla agian, ezberdintzen zaituzteten, ezaugarriak edo? Bueno, ezberdintzen gaituztenak, nik uste dut hasieratikan hau sortu zenetikan, hau sortu zuen, Luis Elberdinek, sexologoak, eta berak, orain dela 45 urte, nahi zuena sortu da, zan, sexu osasun zentro bat, emakumeentzat sexu osasun zentro bat, ja oso iraultzaile izan zan garaian, ez da, ze zaukan ja ikuspegi, orain Rosalia zegoen zarete hitz egiten, ez da, ikuspegi feminista batetik, emakumeentzako eginiko klinika bat eta osasun sexualaz hitz egiten hasi zan dagoeneko orain dela 45 urte, eta hori izan da azken finean urte guzti hauetan eraman den politika, ez da? Emakumeetaz benetan arduratzea eta bere ongizatea bermatzen saiatzea behintzat. Eta ongizatea bermatze horretan abortuaren, gaia, biziki garrantzitsua da. Eta bai, pixka bat informatze aldera edo, bai galdetu nahiko nizukela ere, gaur egun, Euskal Herrian abortuaren legearen inguruan zer dakigu, zein dira, adarrak edo ezaugarriak? Azken erreformatik, orain dela 3 urte gertatu zen azken erreformaretik, kontua da emakume guztiak argi izan behar dugula, gero estatuko errealitatea orokorrean hartuta bakoitza mundu bada. Baino gure errealitatea hartuta, euskal emakumeen errealitatea hartuta, edo Euskal Herriko emakumeen errealitatea hartuta, gaur egun, gu eta gu bezala badira beste batzuk, klinika batzuk gaude akordioa dutena Osakidetzarekin, etenaldiak egiteko eta emakumeak gurera bidaltzeko. Ondorioz, edozein emakumeek, Hego Euskal Herrian nahi duena haurdunaldia eten, joan behar du bere osasun etxera, paper batzuk tramitatzen ditu momentuan, eta berak erabakitzen du Hego Euskal Herriko ze kliniketan nahi duen egin, eta zein izan behar dan metodoa. Eta guztiz doakoa izan behar dala ere. Eta, prozesu hau hasten den momentuan zuengana iristen direnean zein izaten da, bidea edo prozesua bera? Prozesua da xinplea, bueno, xinplea. Prozesua behintzat izaten da nahiko azkarra. Alegia, zu zure osasun etxera jotzen duzunean, bertan emaginarekin zita eskatuta, emaginak tramitatzen du paper bat, eta paper hori bidaltzean, guri iristen zaigu paper hori, emakumea etortzen da automatikoki berak erabakitako klinikara, eta egiten da ekografia bat, ikusten da zenbateko haurdunaldia dagoen une horretan, eta ematen dira aukeran, ze metodo dauden haurdunaldia eteteko. Metodo horiek ikusita, depende ze astekoa dagoen emakume bakoitza, berak erabakitzen du nola egin prozesua, egunak jartzen dira, eta gero prozesua izan daiteke bai farmakologikoa, izan daiteke bai aspirazio bidekoa. Emakumeak erabaki ostean egiten da, eta gero jarraipena egiten zaio asteetara, 2 astetara edo behar dunetara, alta guztiz eman arte emakume horri. Hori esango nizun, Aroa, ez da, ze, ez da prozedimenduan bertan bakarrik amaitzen hor, ondoren bada lanketa bat eta jarraipen bat. Bai, barkatu? Bai, a ber, ea saiatzen lortzen Bai, dugun berriro. Ez, Naroa, esaten nizuna zen, abortua bera, prozedimentua amaitzen den momentuan ez dela amaitzen hor, badagola jarraipen bat eta artapen bat hor, ez da? Bai, noski, demagun farmakologikoa jarriko dut, adibidetzat. Zuk hartu behar duzu medikazio bat eta gero beste medikazio bat jarraitu behar duzu hartzen hurrengo egunetan. Bale. Hori eta gero 2 astetara etorri behar zara berriro ekografia bat egitera eta ikustera zure umetokia edo garbi geratu dala, odol guztia bota duzula, eta prozesua amaitutzat ematen dala, ez da, pastilla batzuk eta listo, ez da, ze batzutan etortzen dira batzuk, eta bueno, baina niri esan didate pastilla bat hartu eta listo ez, ez da hori, pixka bat konplejoagoa da. Hori farmakologikoan kasuan eta aspirazio bidez ari garenean ere, antzekoa da, ez da? Horri behar zea gerora ere ikustera. Bai, zailtasunak ari gara izaten, Naroarekin behar bezala aritzeko, uste dut, goizeko 11:05 gutxi ditugun honetan, hobe izango dugula, ba, beste hitzordu bat adosten saiatzea, komunikazioa gehiegitxo ari zaigu eteten eta saiatzen ari ginen entzuleok, gaiak duen garrantziagatik eta interesagatik nolabait, bueno, ba, komunikazio mantentzen, baina esan da bezala, beste une bat eta beste eszenatoki bat bilatzen saiatuko gara Askabide klinikarekin, behar bezala aritzeko bide batez, legebiltzarrean ere, bueno, ba, haurdunaldiaren etenaldiaren inguruko eztabaida badago eta akaso beste ikuspegi batzuk ere gehitzen saiatuko gara datozen egunetan, zuekin, gaiari behar bezala heltzeko. Karik egiten ingurukoei, ez dudala inoiz nire jabetzak murrizterik nahi, murrizterik nahi. Zenbait denbora eman dezake. Benetako artista batek ez dituela berez sortze lanak ironiaz begiratzen, begiratzen. Denbora eman dezake iraultzaile batek aneliuak ikertzen. Gustorago nagoela naturaz inguratua. Alderdiaren kongresu batean baino. Uholde bat ezin dela moralaren irizpideekin aztertu. Zenbat denbora eman dezake iraultzaile batek anelioak ikertzen. Bide batez, eta pixkat giroa berotze aldera, nik banuen beste maite dut ez bat, gaurkoan, eta bai, oraintxe, ibilbedi entzuten bere kide batek atzo elkarlanatu zen sare sozialetan, joko asko ari zaizkit ematen, ibilbeditarrak azken aldian sareetan. Bai, semanitako sketch bat. Ui, ze saretan jarri zuen? Instagramen. Instagramen, ez, gero. Bai. Bilatuko dut. Ba, bai, semanitako sketch bat, nun badoan norbait euskaltegira izen ematera. Tipo gazte bat. Badakit zer esan behar duzun. Bueno, gaztea, ez dakit, nere kintakoa izango da aktore hori. Bai, hor inguru. 36, 43 urte bitarteko aktore bat, badoa, euskaltegira izen ematera. Eta broma umorea norbaitek topatu dio Euskal Telebistaren bigarren kateko saio horretan, aspaldi nere ustez umorea galdu eta zentzu osoa galdutako saio horretan, bide batez esaten hasi behar bada. Grazia topatu dio esateari, uf, ez, berandu harrapatu zaitugu. Ez, baino nik ilusioa daukat, eta oraintxe, ba, lanean denbora badaukat, eta ordu batzuk eskaini nahi dizkiot euskara ikasteari, eta ai, ke ba maitia, eske pentsa, buf, entre, ikasten duzunerako, ergatiboa, ahalera, gero la baldintza, eta gainera horrela euskeraz, trebei hitz egiten bezala. Eta, pues, nos dan los 80. Alegia, 80 urte izango dituzu, justu Sintrona farmazian eskatu ahal izateko. Nahi baduzu, errusiera edo mandarina daukagu erresagoak direla. Hau gertatu egin da, Guau. Guau. Gero ikusi dut sareetan. Amorru. Kejatzen, bai. Eta hau da ETB-ren telebista saio bateko sketch bat. Ez da, Baiezkoa eman duen sketch bat. Ez, esan nahi dut, ez dela, ez dakit, Canal Surrek egin du euskaraz ez zaila den txiste hain barregarri horren pean egindako sketch bat ez da. Osea, Ez, ez. ETBk egindako sketch bat da. Aha. Ze ondo, eh? Ze pozik, dena. Bai, oraintxe jarriko dizuet, ez? Honek emango digu nik uste sarbide on bat, baina bai, amorrua piztu zidan eta erabat arduragabekeria iruditzen zait, eta iruditzen zait gai askorekin interpelazio parlamentarioak egiten diren bezalaxe, honek ere behar lukela. Euskararen eskubideak eta euskararen aurkako oldarraldi hori salatzen ari garen bitartean, etxean eta etxetik ari direlako euskararen aurkako oldarraldi bat egiten. Baina semanitan, ETB bin. Oso oso heavy iruditzen zait. Eta uste dut, hau esan egin behar dela, eta akaso lasaiago eta pazientzia ze landu, ze, bai, amorru hori gaur goizean baztertzea erabaki dut, baina tira, tartea baliatu dugula ikusita, ba nahi nuen zuengana ekarri. Azken ordukoaren bila goaz estudio zentraletara, entzuleok, Lander Martinez lankidea, hantxe dugu eta Lander, egun on? Egun on zuei ere, gaurko albisteetan, badugu Euskal Autonomia Erkidegoko lehendakari ohiak ez duela bere ezinegona ezkutatu martxoaren 17rako lanbide arteko gutxieneko soldata aldarrikatzeko greba orokorraren harira. Astearte honetan Radio Euskadin eginiko elkarrizketan datorren grebarekiko ezinegona azaltzeaz gain, Urkulluk bere legegintzaldia markatu zuten greben aurka egin du, kontrabotere estrategia bati egotzi dizkio protestak eta herrialde baten oparotasunerako txarrak direla gehitu du. Bestalde, 2026ko uztailaren 22tik 26ra egingo da 71garren jazaldiaren edizioa. Pat Metheny, Diana Krall, Samara Joy, Marcus Miller eta David Murray izango dira Donostian besteak beste. Miguel Martín jazaldiko zuzendariak edizio honetako ordainketa programazioaren aurrerapena eskaini du astelehen honetan. Figura emergenteak emakumeen talentua eta omenaldi bat edo beste azpimarratu ditu zuzendariak 71garren edizio honetarako. Eta nazioartera begira, Hondurasko hauteskunde kontseilu nazionalak berretsi du irregulartasun ugari antzeman dituztela azaroaren 30eko hauteskundeetako aktetan eta hauteskundeak bertan behera uzteko aukera mahai gainean dagoela berretsi dute. Era berean armadaren babesa eskatu dute prozesuaren legezkotasuna bermatzeko. Trafikoari begira, aipagarri dugu 11 kilometroko auto-pilaketak daudela AP zortziko 0 kilometroan Irunen Baionako norantzan, nekazarien protestak direla eta. Hau izan dugu oraingoz dugun guztia. Gero arte. Eskerrik asko ba, Lander, esan da bezala eguerdiko 12etan informazio gehiago hementxe Naiz Irratian. Guk aurrera jarraituko dugu eta bai, lokaztu xamar jarraitu behar dugu aurrera egiten, ez zazuela pentsa. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz Irratian, bigarren kafea. Esqual, Rocky, Rudy! Izan gira Euskal Herri rock and roll Izan gira Euskal Herri rock and roll. Izan gira Euskal Herri rock and roll. Gaia heldu denin adiskidiekin juten gela bestaka. Gaia heldu denin adiskidiekin juten gela. Entzuleo goizeko 11:03 Iker Iriarte gurean dugu, Iker Iriarte lokatzaz, ere deitu geniezaiokeen, edo Iker Iriarte astinduz, edo modu askotara identifika genezake, Iker Iriarte egun on. Berdin, egun on. Aizue, asko gustatzen zait. Iker Iriarte astinduz. Bai, parraure hola bizi-bizi atea diogu. Bai, nere arte pentsatzen ari nintzen lokatzetan sartzeko nere behar handik ez dauke zuela, eh? 10 minutu hemen daramatzat eta Ja, bai, egia da. Baino gaia ekarriko dugu egunen baten lehen aipatu duzuna, Bai, bai, hori, uste, lantzeko modukoa, bai. sakonago, bai. Apuntatu dut etxeko lanetan. Aizu, baina gaur beste EITB etxearekin lotutako gai bat landu behar dugu, eta nik edozein kritikatan murgildu aurretik, ze kritikatan murgilduko gara, esan beharra daukat EITB hedabide publiko bat dela, euskaldun guztion hedabide publikoa dela, bueno, euskaldun guztiona hori komatxo artean jarriko dugu, baina euskaldun gehienontzat behintzat edo ia denontzat erreferente izan zitekeen espazio bat, komunikazio publikoan eta hedabide publikoen errealitatean sinisten dugunontzat berez leku erreferente bat behar lukeena, eta egiten dugun kritika oro ere, hedabide pribatu batetik ari garen honetan, egiten dugun kritika oro egiten dugula konstrukziotik, eta uste dugulako EITBek beste leku eta beste modu batekoa izan lezakeela. Hau aldez aurretik esan da, ba heldu behar diogu. Entzuten ari garen Niko Etxarten kantu honek pistaren bat emango zizuen, Euskal Rock and Roll, bueno, ba, EITB maratoi ditxosozkoari, Iker Iriarte. Zalantzan egon naiz, Txilen hauteskundeak izan ziren iganden, eta Kast, ultraeskuindarrak Aipatu dut lehen jarreran, bai. ditu, ez dakit, 59% edo 60ko portzentaiarekin, eta Jara komunistak zilegitasun osoa eman dio gainera, eta dudan egon naiz, ze hari muturri heldu EITB maratoi solidarioari, edo Txile abiapuntutzat hartuta, batez ere, ba, bueno, toki kuttuna det edo dugu, Latinoamerika, eta hari mutur hori helduta hango egoera politikoari edo, baina bueno, gehiago tentatu nau, Eguberri aurre hontan EITB maratoiaren gaiak, ba, lehengo Baia Semanitaren gaiarekin batea, ziurrenik, Latinoamerikako gaur egungo egoera politikoak, ez Latinoamerikakoak bakarrik, Amerika osokoak, Europakoak, ziurrenik gerora ere utziko digulako zirrikituren bat, ba gai horri buruz edo gai horiei buruz aritzeko. Hau, ia Txileko hauteskundeekin batera, joan den astebukaeran hasi zan, EITB maratoi solidarioaren ekimen hori, eta ostegunean iritsiko da, ba, ekintza horren edo ekitaldi horren goia, ez da? Hau da, gala eguna, eta ez dakit gorroto dudala esatea, gehitxo esatea izango da agian, baina, bueno, ba Baina gorrotetik gertu. Bai, bai, azken ez da gaina oraingo sentsazioa, eta lagunen batzuekin lehenago ere aipatu eta hitz egin dugun gaia da, baina aurtengoan ja, Niko Etxearten Euskal Rock and Rollin kantua izango zala eta entzun nunean, adi jarri nintzen, eta jo, ez dakit, orain ostegun arte, gaur asteartea da, ez da? Gaur asteartea da, bai. Jo, pentsa nola bizi naizen ez dakitela ze egun dan ere. Ba, ostegun arte orain sekulako turrada sartuko digute ari die, sartzen, eta batetik, ba, Niko Etxarten kanta hori hautatu izanak, ba, eman dit nolabaiteko bihotzerre pixka bat, edo ni Niko Etxarten oso zalea izan dat, ez dakit, ba, pena eman dit, holako musikari puska baten hain kantu edo askok gure kantu sentitzen dugun hori, ba, hain arin edo erabili izanak, ba eman dit bihotzerre pixka bat, ez? Horrez gain, Badakigu ea eskatu egiten duten? Gero, landuko ditugu, nahi baldin baduzue 3-4 hari mutur ekarri ditut eta oain sarrera moduan bi hiru zertzela da, bigarrena da bata da kantuaren, erabilpen hori, ez da? Bestetik, iruditzen zait, ba, alderdi politiko jakin batek, kasu honetan nolabait, ba, kanpaina publizitario bikaina ere egiten duela, EITB Maratoi Solidario horrekin, honekin guztiarekin, eta aurtengoa ere hala izaten ari dela daukat irudipena, iaz, gaixotasun kardiobaskularren ikerketarako izan omen zan diru bilketa, 850.000 euro eta kontxo, nik urtean zehar, ba, gustura asko ordaintzen dituen nere zergak, impuestoak, jakinda, hezkuntzarako, hizkuntzarako, formakuntzarako, beharra dutenei laguntzeko izango direla, ez da? Eta uste garai hontan amorrua ematen dit EITB guri limosna eske etortzeak, solidario apellidoa jarrita, batzutan ematen ez dugunok ia gaizki sentiarazteraino, ez da? Orduan, bueno, gogoeta horiek ibili ditut Nik eta gogoeta bat gehitu nahi dut hemen, eta ez dut nere grinchismoa plazaratzeko aprobetxatu nahi, baina solidario kontzeptu hau garai hauetan dago erabilita, beste tranpa handi baten barruan, eta tranpa handi horrek Gabonak izena du, Eguberriak izena du. Eta giro horretan, limosna eskaera hau zilegizkotzat jotzeko Bai, ez da, kontestua edo testuingurua topatzen da. Claro, ez da kasualidadea urte garai hau izatea EITB maratoi solidarioaren urte garaia, eta ez abuztuan danok hondartzan edo mendian edo piszinan. Urte guztian konpondu ez dugun mundua konpondu behar dugu orain. Claro, ba, bai. Bueno, ba, hiru hari-muturrak iruditzen baldin bazaizue, lehenengoa, ikusten detena da, esan dugun kantuaren erabilpen hori, ez? Iaz hemendik aten eskutitza izan zan, 2023an ETS-ren aukera berriak, lehenago ere oroitzen naiz, ba, Itoitzen lau teilatu ia xehatu zutela, gastatu zutela, eta gustura entzungo nuke zuen iritzia edo, Goiuri zuk egin dezun galdera hori erabili dedalako buruan. Hau da, horrelakoetan musikariari edo sortzaileari baimena eskatuko diote kantu hori erabiltzeko, eta hala baldin bada, ez dakit, oain Durangoko azokako aurtengo gai izarretako bat izan da, ez? Kultur sortzaileen prekarietatea, eta, bueno, asko jardun gara horretaz. Izango du sortzaile horrek, kasu honetan, ba, musikariak dira, ez, danak, musikari horrek, musikari horiek irabazi ekonomikorik edo irabazirik gutxienez edukiko dute euren kantua kakotxa artean esan da prostituituta. Ez dakit, zuek ni baino gertuago zaudete mundu horretan. Erantzun azkar bat emango dizuet, eh? Ah. Bideo bat grabatu du Niko Etxartek EITB maratoiaren promoziorako, Aurora Beltran eta Janus Lesterrekin, Jokin Pinatxorekin. Beraz, bueno, baimen hori ez dakit, baina, adostasun tazito bat badago hor, ez? Egongo da ez dakit urtero horrela den, ez dakit urtero abestiaren sortzaileak parte hartzen duen, badakit adibidez duela urte batzuk, EAJk erabili zuela Zetaken abesti bat, eta Peiok publikoki esan zuela niri ez dit inork baimena eskatu, abesti hau kanpaina, hauteskunde kanpainarako abesti hau erabiltzeko eta eskatzen dut ez erabiltzea. Aurten harritu non gauzetako bat hori izan da, nola ez duten Zetaken kanturik erabili. Erabili. Bueno, ba, ziurrenik horregatik, ez da? Ba, agian eskatuko zioten eta ez esan du, badakit, duela urte batzuk, hori uste dut gainera berak esan zuelako, aizu erabili dute eta niri ez dit inork baimena eskatu eta nik ez dut baimena ematen, honetarako. Claro, gainera, ari gara, Peio Erreparazi kantu bat lapurtzen, haren osasun sisteman eraginik izango ez duen, Ez, hau ez zen, hau zen hauteskunde kanpaina, eh? Ah, barkatu, Ez zen, Bueno, berdin zait. ETB maratoia. Haren, bueno, zeharka akaso zerbait bai, baina zuzenean, Berdin du. haren hiritartasunean eraginik ez duen kanpaina baterako gainera. Eta hori dut gogoan, eta ordutik, ba, ez dakit, ikusten dudanean, ba, kanpaina batean erabiltzen dela abesti bat, ez dakit, azkeneko hauteskunde kanpainan, EH Bilduk Xabi Solanoren kanta bat erabili zuen. Orduan beti pentsatzen dut baimena eman behar duela, ez? Ikusi genuen hor kexatu egin zela, eta orduan erabiltzen balin bada, da baimena eskatu dutelako. Eta orduan pentsatzen dut maratoian ere eskatzen dutela. Nik, ez daukat erabat garbi hau, beraz, entzuleok, sentitzen dut, ez nuen gai hau plazaratuko zenik, buruan eta ez dugu lanketa hau egin. Hemen, galdetzen du Indiokerrek, ez, eskatu beharko liokete, ez da? Derechos de autor edo autoretza eskubideak. Nik uste dut autoretza eskubideak ordaindu egiten direla. Baina autoretza eskubideak ukatzerik ote dagoen hor zalantza ditut. Nik ere bai, baina hain gauza markatu baterako danean, ez da, hauteskunde kanpaina baterako edo, jo, ni musikarie banitz edo sortzailea banitz edo nere bertso bat erabiliko balu, batez ere partidu politiko batek edo ni gehiegi sentitzez naiz, gertuegi sentitzez naizen erakunde batek, ba ziurrenik grazia handiegirik ere lidak, egingo, ez da. Claro, hor gero, bueno, azken bi aste hauetan edo Robe Iniesta hil zanetiken ikusi dut bere eman zituen elkarrizketa gutxitako batzuk eta. Claro, musikariek askotan esaten dezu, ez? Kantu bat behin bukatu ezkeo, ja, ia ez dala sortzailearena ere, herriarena dala edo entzulearena, eta hor muga lauso hori nun egon daitekeen, Baina hemen ari gara muga moral eta muga legalen dantzan, ez? Nik sentitzen dut moralki nere musika herriarena dela, baina legalki nere musika nork eta nola erabiltzeko eskubidea ere bermatu nahi nuke. Imaginatu zuetako bati kalean zueri baimenik eskatu gabe argazki bat edo ateratzen dizuetela eta kanpaina baterako argazki hori erabiltzen dutela, ez? Hori ez litzeke legala izango, ez da? Edo nik ez nuke nahiko behintzat nere argazkia baimenik eskatu ez didaten kanpaina batean ikusi, izan politikariena edo erakunde batena, edo irudi eskubidea, ohore eskubidea, beste kontzeptu batzuk sartzen direla. Kazetaritzan gainera, bueno, ba, komunikazioaren zuzenbidea ere ikasten da, eta niri oso ikasgai interesgarria egiten zitzaidan, baina ez daukat erramintarik oraintxe zuzenbide ikuspegitik, musikaren gaierako. Ez daukaten garbi, ze hau gertatu da, Bueno, ba. kanpaina politikoetan, ez? Trumpek erabili izan du, Bruce Springsteenen musika, eta nahiz eta honek uko egin. Ba, badakizue zer? Ba, honek aitzakia ematen digula, beste egun batean irratsaio honetan, musika bulegoa, edo horrelako elkarte batera ditu, eta elkarrizketa bat egiteko, eta azal ditzatela. Bai, argituko dizuegu entzuleok, bai, ze hemen ari gara. Nola den hau, ea, egile eskubideak zer eta zertaraino, zenbateraino, zeri uko egin diezaiokezun eta zeri ez, beraz, ari mutur polita. Ba, gai interesgarria da, edo nik behintzat gustura, entzungo dedan elkarrizketa bat Egingo dugu, apuntatuta pautan. Eta gero, igual aurrenengo hari mutur hau edo, ixte aldera, claro, kantua aprobetxatzen dute erretzeraino. Ni oroitzen naiz, Itoizen lau teilatu zanean. Barkatu, Iker, nazkatu, esan nahi dut, ia nazka hartzeraino kantuari, eta esaten duzu. Segundu bat, Iker, baina bai, hor, bazpada entzuleren bat ariko da pentsatzen. Bueno, baina, Niko Etxartek baimena eman badu, zer ari zarete zuek? Bai, ados, kasu honetan ziurrenik Niko Etxart prest egon da, eta, bueno, baimen hori egon badago. Gero aztertuko dugu beste kasuetan ukatzea zegoen edo ez. Nolabait, aztertzen ari garen ere da, herriarena den kantu bat, ze puntutaraino desgastatzen ari garen. Ez gara esaten ari Niko Etxartek ez duenik eskubiderik baiezkoa emateko, baizik eta zer sortzen duen honek, gure imaginarioan, ez? Bai, beste gauza bat da Niko Etxartek baiezkoa eman eta neri ez gustatzea, eh? Berak baiezkoa eman izana. Eta kritikatzen Niko Etxart baiezkoa eman izanagatik, bai, ados. Eta esaten dizut, nere euskal sortzaile, abeslari, musikari kutxunenetako bat izan da, orain arte behintzat, hemendik aurrera, ba, ikusiko dugu, ze elkarrizketan zer esaten diguten, eta baino, bueno, telebistaren jardun ohikoetako bat bada, arrakasta daukan edo izaten ari dan zerbait hartu, izan kantu bat, pertsonaia bat, telesail bat, dana dalako bat, eta hori erre arte, ez, gastatu arte aprobetxatzea, eta iruditzen zait oraingoan ere, ba, hala izango dala eta hala egiten dutela, eta zoritxarrez, ba, telebisten atrebituko nintzateke esaten jardun nahiko ohikoa dela, ezta? Nik oraintxe pentsatzen ari nintzen berriro gaian, korapilatuta nabil, baino, kanpaina baterako edo publizitate, saio baterako galdera zuzen egingo dizut, Iñigo zuk emango al zenuke zure kanta bat? Ez, ez nuke emango. Ez. Eta eman ditut beste gai eta beste kausa batzuetarako. Claro. Baina nuke emango ez. Diametralki kontra nagoelako, erabat, kontra nagoelako, horrelako, bueno, ba, sistema publikoaren gabezien, zuritze bat, osatzen edo gauzatzen, denean, ez? Baina nere zalantza ari zen izaten, ea egin dezaketen nere borondatearen aurka erabili, ezta? Hor zalantza gehiago ditut, baina badakit esaterako publizitate kanpaina batean, euskal artista baten, musika bat erabiltzeko, egokitu zaidala kudeatzea haren managementarekin eta haren eskubide kudeatzailearekin, baimenak, tarifa bat, adostu eta hori ordaindu eta eskubide horiek gainera muga bat dutela denboran. Beraz, esango nuke ezetz. Beste gauza bada, hainbat instituzioek eta hainbat alderdi politikok, bueno, ba, pixkat uraren gainetik dabiltzalakoan, hori kontuan hartu gabe egin izana. Hori izan liteke. Bueno, ea argitzen diguzuen, nik uste dut entzuleek ere gustora entzungo duten. gai bat dala eta. Bigarrengo harimuturra, lokatzetan, lehen txonkatileraino baldin bageunden, orain belauneraino sartzeko, da dirua lortu bai, ba esan dena, ia 850.000 euro uste dut zirala, oker ez baldin banago, baina ez dakit, usaia daukat, edo intuizioa daukat, diru horren zati handi bat behintzat ez ote duten kanpaina publizitario hortan bertan gastatzen, ezta? Lehen esan dudan bezala, eta autopromozio izugarri bat ez ote duten egiten, eta nola euren burua saltzen duten gaina, ba, ze solidarioak eta bihotz onekoak eta garenaren ikuspegi horretatik, ez? Eta, bueno, ez diot bihotz onekoak ez direnik, ez garenik, baina ez dakit, mesfidantza eta zalantza sortzen dit, gero ikusten duzu Andoni Ortuzarrek Movistarren nola bukatu duen, Unai Iparragirrek Mediaseten nola bukatu duen. Unai Iparragirreren Mediasetekoa ere ez dugu aipatu, baina, bueno, eta Ortuzarren Movistarrekoa ere ez, bai. Eta ez dakit, hori guztia jende horrek antolatzen duela jakiteak edo ikusteak, ba, gutxienez mesfidantza eta zalantza sortzen dizkit neri pertsonalki. Zuek iritzirik eman beharrik ez daukezue, Ez, baina bai, niri ere mesfidantza sortzen dit, eta uste dut orokorrean hor badagoela, zera, inpaktuaren edo reversioaren edo itzulera diru horren analisien meloi hau, ez? Askotan esaten da, ez? Bruce Springsteenen iritsiera Donostira edo Bilboko gaueko maratoiaren ospatzeak sortzen dio hiriari 2,5 milioi euroko inpaktu bat, eta pentsa kostea bakarrik dira 300.000 euro. Barkaidazue, baina hor irakurketa sesgatua edo partziala ari gara egiten, beti, eta inpakto datu horiek, nik kasu batzutan behintzat nola egiten diren ezagutu dut, eta hirukoak jaurtitzen, kalkulatzen dira askotan. Ez dut esan nahi horrekin, EITBek, seguraski jaurlaritzan, ba, errenditu beharreko kontuetan, zifra hauek zehatzak ematen ez dituenik. Beste kontua da, zehazten ote den ze gastu suposatzen duen horrek, kanpainan, azpiegituretan eta bestelakoetan zenbat sortzen den. Hala eta guztiz ere, uste dut ongizate sisteman eta ongizate estatuan sinisten duen herri batek eta herri horren ordezkari politikoek ezin dutela, sistema solidario limosnero baten bitartez, oinarrizko eskubide diren horiek bermatzen saiatu edo gainera horretarako partxe txiki bat txertatu. Ze 800.000 edo 2 milioi hori izan da ere, hori partxe txiki bat da. Bai, eta hori izan justu hirugarrengo harimuturra edo, ez da? Eta, bueno, gainera lehen esan dena, solidario abizena jarrita, kasi-kasi, dirurik ematen ez dugunok gaizki sentiarazteraino, hau da beste aldean edo bihotz txarrak edo borondate gutxikoak izan bagina bezala, eta askotan ateratzen dizuedan gai bat da, baina hona natorren bakoitzean bentaunditik pasa aldabaldera begiratu eta ikusten ditudanean zubiak, tunelak, inoiz egingo ez den abiadura handiko tren horrenak, ez da? Inoiz egingo ez den, benetan uste duzu, eh? Hoi ez dakit hitz egin genuen horri, nik uste dut hori izango dala munduko bidegorririk politena Hori eta esaten da. Ja, niri lehengo Eta Finlandian balitz, fondoko eskia egiteko pista bikainak izango lirateke. Esango dizuet gauza bat, eh? Abiadura handiko trenaren ibilbide, Euskal Autonomia Erkidegoko ibilbide guztiari elur artifiziala jartzea, kostako litzake mende oso batean, elur artifiziala mende oso batean mantentzea kostako litzake, azpiegitura bera sortzea kosta dena baino gutxiago. Gutxiago. Igual hurrengo urtean proposatu behar diogu EITB-ri maratoi solidarioa Elur artifizialerako. izatea, elur artifiziala jartzeko, Eta, ba, gu eta Imanol Rojo hori eskatu, beste 4 urtetxo egin ditzan, iraupen eskian, Olinpiar jokotan, Euskal Herria ordezkatuz. Bira, lehengoan, tristura handia eman zian aitarekin hizketan egon nintzen, eta horrelako gaiak atera ziren, aita nahiko borrokalaria daukat, egia esan, eta harekin hor 2 ordu pasata, buah, politika munizipaletik nazioartekora, Ezagutzen dut, ezagutzen ezagutzen dut duzu, bai, bai, pixkat haserre munduarekin, eta esan zidan, hauen dios, nik ja, onartu behar dut, ez dudala abiadura handiko tren hori ezagutuko. Esan, egia da. Eta ez, gaixo egon eta ez hilko delako, baizik eta bere bizitza esperantza kontuan hartuta ere, ez delako gertatuko. Eta nere artean horrela geratu da zenan, ba nik ere abiadura handiko trena ezagutuko banu bere zerbitzu partzial kutre horretan, nun ez dakit Bilboko periferiatik Donostiko ze periferia konektatuko dituen ez dakit ze denboretan, eta Ez dakit ez ote naizen ja erretiratuta egongo eta ondo zahartuta, eta hantxe ibili ginen horren inguruan bueltaka. Ze Jone, txistatu egin behar zenuen? Nei malizia etorri zait eta ez lasai. Ei, ze gaiztoa, Jone. Esango nuke. Nei denbora faltako zait jubilatzeko. Zuri denbora faltako zaizu jubilatzeko? Jubilatzen banaiz. Barkatu, zu zoazen martxan jubilatuko zara ni baino lehenago. Maja. Espero. Espero dut. Ui, emango baliate invalideza. Ederra. Triste bizi naiz eta Kepa Junkera Luis Pastorrekin hemen kantuan, ze tristura puntu bat sortzen du honek guztiak, eta kantua horrexegatik aukeratu dut. Beraz, bueno, Iker Iriartek uste du abiadura handiko trena ez dela gauzatuko. Nik uste dut gauzatuko dela, ez dudalako ezagutu arduragabekeria politiko hain tematirik. Eta uste dute Eusko Alderdi Jeltzalea ari dela maila berean jartzen burugogorkeria, egoskortasuna eta tematia, eta arduragabekeria politikoa. Biak pare parean. Eta horrek soilik eman dezake abiadura handiko trena gertatzea, eta ziurrenik izatea Europako azpiegitura Bai. Berandu da atzera egiteko. Hori da, Handienetako bat behintzat, bai. ezin Berandu da atzera egiteko. Kontua da, noizbait trenak iriste baldin badira ere, berriro ere, egin dituzten egitura guztiak eta berrikusi egin beharko dituztela, 40 urte zar geratu diralako, ez da? Diot edo ez dakit. Ez dakit. Bai, hori nik ere ez dakit, ez gara teknikoak, baina bai gara, kontua da, 19 urte genituela abiadura handiko trenaren kontrako kontzertuetan jotzen genuenean. Bai. Eta orduan ere ez genuen pentsatzen 21 urte beranduago, nik 40 ditut orain, horrela ariko ginenik. Geunden abiadura handiko trenaren kontra. Baina eszeptizismoa ez genuen, genuken konbikzio politiko bat. Bai. Ados. Eszeptizismoa ez genuen, orain bai. Orain dugu eszeptizismoa. Orain mesfidantza, bai. Bai, eta dagoeneko, ba ez dakit, ziria sartu diguten zuloa dana dalakoa, ba, erabat handituta, ze ziria beharrean Gernikako arbolaren enborra sartu digute. Ados, ba, ez dakit, hau, ondorio gisa edo ez diot hor parte horretan ari direnak, borondate txarrez ari direnik, ez da gutxiagorik ere, eta ziur jende asko edo jende multzo bat behintzat borondaterik onenaz ari dela, baliteke ni edo gu edo, ekibokauta egotea ere, gure iritzietan eta gure hausnarketetan, ez diot ezetz, baino orokorrean gainera oso, ez dakit, beste gai batzuekin oso kritiko den ahots kualifikatu oso gutxi entzuten dut gai honi buruz hizketan, ez trenarena, berriro, Bai, EITB maratoira itzuli gara. itzulita, ez da, eta, ez dakit, harridura sortzen dit, da pentsatu izan dut, edo ni nago erabat okertuta, edo badago hor, ez, eta are, gehiago esango dizuet, ez dakit ze herritako, ez dakit ze taldek, edo ospitaleko langileak ikusten ditudanean, oraingo aurtengo kasuan, ez da, pelukak, krestadunak jantzi, eta eskobarekin playbacka egiten, benetan esango dizuet auzo lotsa sentitzen dudala, ez da, eta bi mundu ezberdinetan bizi garenaren sentsazioa ere ematen dit. Eta gero, galaren egunean bertan, beti atentzioa deitu izan dit, zenbat jende famaturi deitzen dioten, izan aktoreak, kirolariak, bertsolariak, idazleak, musikariak, eta han jartzen duten zentralita moduko hartara, ez da, ba, telefono deiak erantzutera eta zenbat jende famatu joaten den, ez? Joaten ez diren batzuk ere ezagutzen ditut oso urrutira joan bare, Bai. Deitutako jendea eta ezezkoa eman dutenak, dugunak, batzuk Kontu, bai, hori da, bagara. kontua da, ezezko horren berri gutxi izaten dugula. Bai, claro, han ikusten dugunaren berri bakarrik hori da. izaten dugu eta ez da, baina bueno, ikustea jendea holako, ez dakit, zoriontasun kolektibo batean, ospitaleko langileak bideo bat grabatu eta playbacka egiten, ez dakit ze herritako jubilatu taldekoak beltzez jantzi eta kresta bat jarri buruan, eta holako. Felizidade kolektibo baten sentsazioa ematen du, ez? Ba, ze bihotz onekoak garen, eta lehen esan duguna, eta ez dakit, gu ibiliko gara agian nahastuta edo ez dakit. Hau ere egunen batean igual HTA bezala argituko dan <laughs> misterio bat igual izango da. Edo egunen batean, akaso, osasun sistema publiko sendo eta limosnaren beharrik gabeko bat izango dugu. Gero normalean gainera, ez, osasun arazoekin edo irabaziak horrelako taldeetara joaten dira normalean, ez da? Hau da, arazo kardiobaskularrak, Alzheimerra, minbizia edo diru hau ez dute erabiltzen, nik dakidala behintzat, ez dakit, errefuxiatuei laguntzeko edo beste kausa baten alde edo atzo irakurtzen nun, ez da? Aurten Zaporeakek San Tomasetan Donostian jarritako postutxoan aterako duen diru guztia, ba, palestinar errefuxiatuei eta palestinar herriari laguntzeko izango dala, ez da? Eta pixka bat iruditzen zait, zuk ondo esan bezala dala, gure zaurietan behatza pixka bat sartu eta guk oso gertuko, ez dakit, arazo kardiobaskularrak, Alzheimerra, ELA, horrelako gai zeak hartu eta hori ere aprobetxatzea pixka bat, ez? Zalantza daukat, igual bukatzeko, eta azken ondorio bezala, egunen batetan, Baskongadetako Euskadiko gobernura beste partidu politiko bat edo batzuk koalizioan bada ere iristen baldin badira, zer egingo luketen maratoi solidario honekin eta gala horrekin ikusteko gogoa badaukat edo baneukake, a ber ze forma hartuko luken edo emango lioteken edo Akaso ez dakit inoiz ikusiko dugun, eh? Esan, akaso galdetu behar diogu, baina A ber, trena lehenago Ze ikusiko dugu lehenago, a ber, trena lehenago ikusi behar dugun hori baino. Arnasa txiki bat, bueltan ere jasotzen dudana, ondoan bazaitut ez dizut ezer zor nahi, eman nahi dizut baina ez dut ezer zor nahi. Guk ere ez dugu ezer zor nahi, Nilek kantatzen du. Ibili naiz pentsatzen, ez, ze abesti aukeratu, ze bazirudien, segun eta ze jartzen nuen, ari nintzela, EITB maratoiari baiezkoa eman zion musikari bati kritika subliminal bat egiten, eta inondik inora, eta aukeratu dut Nilen kantu hau, ba, letrak berak uste dudalako, tokia hartzen zuela hausnarketa honetan, eta uste dudalako niltarrei ez dietela inoiz eskaini hau egitea, bueno, gero eskaintzen badiete eta egingo balute, ba oso ondo, ez da inondik inora kritika bat, baina hori, kosta zait kantu aukeratzea, bazirudielako, norbait hor ezbaian jartzen ari nintzela, eta ez da inondik inora hau egiten, ari garena entzuleok, bueno, ni ez nago ados, baiezkoa ematen duen jendearekin, baina errespetatzen dut, bueno, toleratzen dut behintzat, ba jendeak ni bezala ez pentsatzea. Ez daukate horrekin, arazorik, beraz, hortik musika aukeraketa hauek. Iker Iriarte, igual apostu txiki egin behar dugu. Bai. Ze ikusiko dugun lehenago? Edo ikusiko ote dugun? Gu hilda. <laughs> Bietako Zuek uste duzue biak ez ditugu ikusiko. AHT-an ibiliko zaretela? Ez. Goiuri June? Ez dut espero. Ez. Baina ez, esan nahi dut. Prest egongo ez delako edo ez zaretelako montatuko? Biak. Biak. Ez, niretzat ere utopikoa iruditzen zaidalako une honetan, eh? Eta nik ere zuk esaten zenuen bezala ni ez naiz ez ingenieria, ez dakit oso ondo ze puntutan dagoen eta ze aurreikuspena benetakoa, ez esaten dutena, baizik eta benetakoa, zein den. Baina orain iruditzen zait pixkat, osea, ez, ametxetako zerbait. Bai. Nik hala ere, badaukat hemen, iritzi bat akaso norbaitek kontraesankorra sentituko duena. Nik abiadura handiko trena amaitzen baldin badute gu guztion diruarekin eta gu guztion, na, ez den diruarekin, <laughs> denetari dagoelako hor tartean, behin egitura hori eginda, egitura hori baliagarria baldin bazait, nik erabili egingo dut. Eta hemen, nire ustez ez dago kontraesanik, nik ez dut nahi, ez nuke nahi nere dirua erabiltzea proiektu honetan. Baina nere dirua erabili duzu nere borondatearen kontra, eta ondorioz, proiektu hori amaituta dagoen momentuan zilegitasuna sentituko dut, beharra baldin badaukat eta egoki sentitzen badut, tren horren erabilera egiteko. Bueno, uste dut hau zentzuzkoa dela. Nik ez dut nahi, baina egingo baduzu euskaldun guztion diruarekin hau, eta erabilgarria baldin bada, eta behintzat haren erabilerak ez badit jarraitzen sortzen kontraesan bat medioambientala edo bestelakoa, erabiliko dut, ze diru hori xahutu duzu dagoeneko. Bai. Bai, nik ere antzeko pentsatzen dut, eh? Baina lasai egon, ez dugu aukera hori edukiko eta Eusko Jaurlaritzan ere, ba, zalantza handiak, ba, beste 40 urtetan EITB gala solidarioaren eta turrada jasaten, segi beharko degunaren, ez dakit, intuizioa edo badaukat. Bai. Biltzen, lekuko naiz, nintzen, bihar pagolan gaur miarritzen. Iker Iriarte, eskerrik asko eta urte berriarekin ikusiko dugu elkar. Bai, ea, amarekin gosaldu dut, hona etorri aurretik, eta zuen gure entzule finena izango da, eta amak esan dit gustatuko litzaiokela urte hasierarekin edo lehenengo, saio hortan edo ni etortzen naizenean zerbaitengatik edo norbaitengatik ondo esaka aritzea. Aritzea zu. Ni, bai, hain, ez dakit, lokatzetara sartu arren, ba, pixka zeru aldera begiratzea. Bai, zeru aldera begira Rosalia okurritzen zait, baina ez dakit, hori ere gaur, pixka bat kritikatu dugu, beraz. <laughs> Baina, bueno, saiatuko naiz amari kaso egiten, askotan ez diot egiten, eta, bueno, ba, igual ama bera izan behar duzu goraipatzeko. Ba, bueno, emango dizkiogu buruari buelta batzuk. <laughs> Iker Iriarte, eskerrik asko. Ez horregatik, ondo ibili. Eta ene lurra dut maite, urraturik, ukaturik, ene lurra dut maite, ebatsirik, ebakirik, ene lurra dut maite, bahiturik, zatiturik, ene lurra dut maite, animalia naiz eta, ene lurra dut maite, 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 ene lurra dut maite. Animalia naiz. Urtero, urtero, uda dator bero, gehitu 3-0. Kliente elitistak dabiltza. Hodeiren, animaliari gara entzuten, bueno, ba, aurten, urte hasierarekin edo, kaleratutako kantua, eta harekin egingo ditugu hurrengo minutuak entzuleok, segituan puripurien tartean murgildu aurretik. Izarren dirdira, glamurra desira, herri xume hila. Urtetan begira egon gira tira, eta orain heldu dira joan gabe bila. Ez da egoera zaildu kezka, gainera etorri zaigu lurra, beharko ginuke zaindu, baina sosa da saindu. Denborak nahi baitu egon gira zaigu, hemen ez da kointzidentziarik, diruak ez du kontzientziarik, eta jendeak dirua nahi du. Oroi dutu saian, herri egin nahian zebiltzan garaian, ta orain zenbatek ez ote daukaten bigarren etxe baten daian. Hemen ez gira sartzen denak, baina lekua du behar duenak, ireki ditzatela mugak ta moztu Pariseko trenak. Urraturik, ukaturik, ene lurra dut maite, ebatsirik, ebakirik, ene lurra dut maite, bahiturik, zatiturik, ene lurra dut maite, animalia naiz eta, ene lurra dut maite, urraturik, ukaturik, ene lurra dut maite, ebatsirik, ebakirik, ene lurra dut maite, bahiturik, zatiturik, ene lurra dut maite, animalia naiz eta, ene lurra dut maite, maite, maite. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Azken dantza hau maitia zurekin, nahi zintuzket ere. Tragedia. Ezin daike betia. Badakit nik ere bihar dela joaitia. Azken dantza bat entzuleok uste dut horrelaxe laburbildu laburbildu genezakeela, barkatu, Pantxoa eta Peioren historiako azken kontzertua. Azken dantza gaur bertan Bilboko Kafe Antzokian ezagutzera eman dute Peiok eta Pantxoak 40 urtetako ibilbideari amaiera emango diotela. 2027ko urtarrilaren 10ean euren historiako azken kontzertua eskainiko dute. Eta esan dezakegu hau bai izango dela historikoa. Hori bai, Pantxoa eta Peiok ere bereganatu dituzte azken urtetako euskal musikagintzako eta nazioarteko musikagintzako joerak. Hemendik 13 hilabetera izango den kontzerturako sarrerak etzi izango baitira salgai. Goizeko 10etan pantxoa eta peio puntu eus atarian bertan. Tira, nolabait 60ko eta 70eko hamarkadaren hasiera haietan euskeraz kantatzen hasi eta, etengabe gure kantugintzaren erreferentzia izan diren bi kantariek, bi musikariek, agur esango diote, Barakaldoko Beken izango da kontzertu hori, eta bertan, izango da nolabait Pantxoa eta Peio agurtzeko aukera. Olaia Intziarte, Martxelo Otamendi, Aiora Zulaika, Jose Maria Agirretxe, Mertxe Rodriguez eta Jon Maiaren parte hartzearekin egindako ikuskizunezko pieza baten bidez, iragarri dute eta honako hau da. Zale guztiekiko esker onez, Pantxoa eta Peiok 40 urtetik gorako ibilbideari amaiera duin bat ematea erabaki dutela. Azken dantza, urrun, sarrerak salgai, etzi. Bego pena hau, itzuliren naiz, bai berriz Euskal Herria. Bego urte hau, etorriko naiz, betikoz zure ondora. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. You got the cinema. It's you, and I'm not getting over it. Darling, is it cool if I'm stubborn when it comes to this? I guess we're in time. If you're getting yourself wet for me, I guess you're all. Entzuleok atzo astirik emanez, eta gaur ere bizi-bizi egin beharrekoa gure puri-purian tartea, telesail eta pelikulen proposamenak zuentzat, batzuk zinemetan ikusteko modukoak, besteak berriz plataformetan ikusiko dituzuenak. Batzuk dokumental girotik, besteak fikziotik, batzuk oso oso puri-purian daudenak, beste batzuk, plataformetara zertxobait beranduago iristen direnak. Denak, gure gustokoak eta zuen gustokoak izateko asmoarekin ekartzen ditugunak. Imanol González Gurrutxaga, egunon. Kaixo, kaixo, egunon. Ondo al zara? Ondo. Kamiseta bera jarri dugu gaur. Ja, bai. Hala? Ondo. Mundu hau ez da guretzat, maitia. Bikiak. Bai. Eta bai da, bakoitzan armariotan bauzkola kamiseta dexente, berdinak dianak baita, eta Bai? normalen ez dago hainbeste koinziditzen. Ez dugu koinziditzen. Igual, gure kamiseta berdin bereziena izango da azalea. Hoi da. Eta Eta esan ez azalea ez da azala goierritar batek esan da, eh? Hoi da. Izan, ahalko litzeke, baino. Eta, evidentemente, Janiren esan ezinen bi kamiseta baita partekatzen ditugu, eta Bai, eta postalen bat ere izango duzu zuk, ezta? Bai, baina esan dut, hori jende gehiagok ere badu. Bai. Baina azalea beste inork ez da. Bueno, ez Bueno. beste inork ez Beste inork ez dauka, Euskal Herrian behintzat, esango nuke. Ez dauka, ez dauka. I just think you're cool. Bai, Imanol González Gurrutxaga, gure zinema zuzendaria eta gure etxe honetako bidelaguna ere, ba, batetik, anai film laburra abenduaren 16 da gaur, nola dago? Hortan gabiltza. Soinu postprodukzioan jada edo oraindik ez? Jada, jada. Jada. Dena da ja bukatzeke. Noiz ikusiko dugu? Guk. Ba, zuek esate zuenen. Pase pribatua noiz izango dugu? Gaur arratsaldean, eba ez du? Epa, epa, epa. Goiuri. Lehenengo Goiuri kroketa ordaintzen du? Ah, bai? Bai. Baina ez zen bazkaria. Ah, bueno, baita. Ah. Ez que Hitz egingo dugu. Lehenengo Bazkari baldin bada gelditzen bilera ez. badaukat. Ah, bueno, ja, claro. Ados, bai. Eta nik Egingo dugu. Donostiara joan beharra daukat, gure estudio zentraletara, ze bihar entzuleok Gernikako Astratik egingo dugu irratsaio berezia. Bertan izango ditugu hainbat gonbidatu berezi, baina batez ere gaur arratsaldean ezagutzera emango den Guggenheim Urdaibai proiektuaren inguruko notizia horren ajearekin egin nahi dugu biharko saioa. Aje ona izango dela aurreikus daiteke, badirudi, Guggenheim Bilbao patronatuak proiektua bertan behera edo behintzat stand-by luze batean geratuko dela iragarriko duela gaur. Informazio hori ofiziala egiten denean, arratsalde izango da, eta guk bihar saio berezia egingo du bertatik Stop Urdaibai, Stop Guggenheim Urdaibai plataformako kideekin. Astrako kideekin ere urteurrena ospatzen ari dira, gainera ostegunean kontzertu berezi izango da, Olatz Salvador eta beste artista batekin, Idoia Asurmendi jotzekoa zen, baino gaixo dago, eta ezingo du berak nolabait kontzertu horren beste alde hori osatu. Gainera gurekin izango dugu Aitor Etxeberria Zarraga, gurekin izango dugu ondo bidean Onintza Enbeita bera ere, asteburuko Bizkaiko bertsolari txapelketako finalera begira, baina batez ere biak direlako Busturialdeak bizi duen egoera eta garaiaren, inguruan, oso oso posizionatutako eta militantziatik ari diren bi bertsolari, eta horrela, beste hainbat, herri mugimendu ezagutzeko aukera ere izango dugu bertan, eta tartean, Gernika gogoratuzeko kideak ere izango ditugu, eskualdea nolabait, hobetzeko plan sozioekonomiko aurkeztu berri dute, karta ekologikoa ere bai. Aitzaki asko izango ditugu Gernikar hurbildu eta Busturialdeko egoera ezagutzeko. Horrexegatik, bihar handik egingo dugu saio berezia, baina gaur puripurian tarte honi errematea emateko, gero egingo ditugu gure, anai fin laburra primizian ikusteko planak, Goiuri, eta bazkaltzeko eta bestelako planak. Hitz egingo dugu. Proposamen batzuk egin behar dizkizuegu, eta lehenengoa, Imanol González Gurrutxagak, egingo du. Eta saiatuko naiz ni trailerra jartzen, bixi-bixi, Imanol, hori zen plana, baina orain bai. Why didn't you want to do the role? He wanted you to do it. I can't work with him. We can't really talk. My father is a very difficult person. Entzun duzuen bezala, dialogo hontan eta sekuentzia hontan ondo aipatzen dan bezala, azken baten, aktore baten, lana kontatzen du, aktore baten istorioa, nun, aita zuzendaria dauka, zine zuzendaria dauka, eta, proposatzen dion, bere pelikula berrian parte hartzea aktore protagonista bezala. Eta, hemen, jorratzen dira gai ezberdinak, aitatasuna alde batetik, gero baita, bakardadea, beste alde batetik, eta, nik atzo bertan ikusi nun, ze zinetan, dago ikusgai, eta egia esan iruditzen zaiten pelikula oso polita, sentsibilitate handikin, jorratutako gaiak diena, izan da, eta ez dakit, orokorren gustatu zaiten, daukan ritmoa, daukan, lasaitasun hori, eta gero baita generazion ezberdinen, arteko harreman, hontaz hitz egiten du. Azken baten, pelikula nahiko hasieran, gertatzen da guain kontatuko duten hau, ez dut uste spoiler handik danik, baino, aita itzultzen da etxera, bere ex emazteatik dibortziatuta egon ondoren, kanpoan bizi, ondoren, protagonista honen ama hil ondoren, bueltatzen da aita etxera. Orduan, sorpresa guzti horien arten, kontatzen dio, pelikula berri baten dabilela lanen, eta, gure protagonistarako, idatzi dula gidoi hori. Eta ez dakit, pelikulan zehar aipatzen dira, protagonistaren aitan. Amaren istorio bat, nola etxe bertan, behaiek bizi izan zian etxe hortan, edo, bueno, oraindik bizi dia, baino bere aita nola, ja bertan ez da bizi, aipatzen du nola bere haurtzaro nola izan zan, eta nola bere amak baita eduki zitun gatazka batzuk ez ditunak kontatuko guain hemen, baino, bueno, iraganeko istorio batzuk, eta iruditzen zait oso ondo jorratzen duela zentzu hortan, eta pelikula hasten da modu oso sutil eta oso polit baten, nun kontatzen duen protagonistak eskolako lan baten aipatu behar zutela leku edo objektu berezi bat, ez? Bere buruai ondo identifikatuko liokena, eta identifikatzen da bere burua etxeakin batera. Nola etxean bertan badaola erroitz bat, erroitza uste da hitza, ez? Grieta. Bueno. Arrakala? Bai, ez dakit. Zein izan duzu? Erroitza? Erroitz, esango nuke hola dala, baino ez dakit. Pitzadura? Bai, daola fabrika, bueno, etxeak hasieratik eraiki zuten momentuan pitzadura bat sortu omen zala edo garatu omen zala, eta paralelismo hori asko gustatzen zait nola gero kontatzen dan protagonista honen gatazka pertsonaletan baita identifikatuta sentitzen dala. Orduan, ez dakit, orokorren asko gustatu zait nola jorratzen dian gai ezberdin hauek, eta bai aitatasuna eta familia arteko harreman hau nola daun erretratatuta. Bai, erroitz grieta da, nik beti pixkate amildegi edo Bai, giroan, bueno, neri ateratzen zait amildegi Ba, hori ere bada, moduan, baina bai, nonbait arrakala bezala ere, bai, ba. Baina azalekoa. Elhuyarrek dio, erroitza dela, Bai. Ah, azaleko. Azaleko. Danean, osea, arraila edo pitzadura denean azalean, orduan erroitz dela. Ados. Ba oso pelikula interesgarria, nik ez dut ikusteko aukerarik izan, baina trailerra ikusi nuen, da aipatu nuen nola zetorrenen artean, interesa banuen, sentimental value ikusteko, zinemetan duzue egunotan, beraz, hau izan daiteke gozatzeko moduko pelikula bat. Venga, ba, nik beste proposamen bat botako dizuet, nahiko xelebrea, eta, bueno, ba, pelikula independiente xamar batek nola, ba, pixkat blockbuster izaten buka dezaken azaltzen duen pelikula. Good Boy South by Southwest zinema jaialdian estreinatu zen, aurten, martxoan, eta hasiera batean oso, ba, giro independentean sortu beharreko pelikula zen. Ben Leonberg eta Cary Fisherrek sortu zuten, ekoiztetxeari What's Wrong with Your Dog deitu zioten, eta bueno, ba, nahiko modu xelebrean aurkeztu zuten, baina, ba, poliki-poliki pelikulak beste dimentsio bat hartu zuen, eta ikaragarrizko arrakasta izaten ari da. Beldurrezko pelikula bat da. Nolabait, bueno, indar paranormalak edo agertzen dira, baina indar paranormal horiek edo soilik txakurrak ikus ditzake, edo senti ditzake, hobeto esan da. Eta, ba, txakurrari egokituko zaio, ba, bere jabea arriskuan jartzen ari diren indar paranormal horiek ulertu, interpretatu eta haren jabea defendatzea. Eta, ba oso pelikula arrakastatsua izan da. Bere estreino egunean 8 milioi euroko arrakasta sortu zuen, ba, zinema takiletan, zinema leihatiletan. Eta esan da bezala, ba, gerora poliki-poliki pelikulak beste dimentsio bat hartu du. Gerora Melbourneko nazioarteko zinema jaialdian egon zen abuztuan, baina batez ere klip bat egin zuten, sare sozialetarako klip bat, eta klip horrek izandako arrakastaren ondorioz, ba, hainbat distribuzio konpainia interesatu ziren pelikularekin, 72 minutuko pelikula bada, nahiko metraje arraroa ere. Zenbat minutu? 72. Bai, film luze batentzat nahiko metraje arraroa da, baina ikaragarrizko arrakasta eduki du, eta bueno, ba, gurera ere heldu da, Filminen ikusgai izango da. Ostiral honetan, hilaren 19an, 3 egun barru, eta bertan ikusgai izango duzue katalogoan, dohainik, gainera, ba Good Boy izeneko pelikula hau, pelikula xelebrea, baina esan da bezala arrakasta asko izaten ari dena, eta beldurra handia sortzen duena ere bai. Inork pentsa lezake, ba, txakur bat protagonista duen beldurrezko pelikula bat, ez dela hain beldurrezko pelikula, ba, kritikak dio baietz benetan beldurra sortzen duela, eta ikuspegi oso, bueno, originala sortu dutela, nolabait, Pelikula hau kontatu duten zuzendariek. Nik dakidan arte, zuzendariak beak grabatu zuen etxen oso errekurtso gutxikin, eta bere txakurra erabili zuen aktore bezala, eta iruditzen zait beldurrezko pelikula bateako oso garrantzitsua dela protagonistarekin empatizatzea eta bere beldurra zuregana heltzea, eta kasu hontan txakur bat hartzea, jende askok empatizatu dezakela txakur batekin, eta pertsona askok, Goiuri bezala adibidez, sentsibilitate berezi bat dutela txakurrekin, ba hor adibidez, bai iruditzen zait gakoa nahiko nabarmena izan ahal dela. Tira, ba hauxe proposamena Filminen ikusgai duzuena, Imanolen Sentimental Value zinema aretoetan ikus dezakezue, aldiz, bueno, ba, aipatzen ari naizen Good Boy hau Filminen izango duzue ikusgai ostirale honetan. June Romatet, zein da zure proposamena? Edo zeini lapurtu diozu proposamena? Ez diot inorri lapurtu proposamena. Bai. Ez da egia. Ni iritsi naiz lehenago bulego honetara, nik altuan esan dut eta Eneko testigu da ze gomendatu nahi nun. Nik Bai, atzo esan nuen eta berdin du, baina gaur da programa. Ados. Bota. Nik ere argi neukan pelikula ikusten ari nintzen momentuan Goiurik ikusita edukiko zuela edo ikusten ariko zela. Ba nere gomendioa da Knives Out, edo Puñales por la espaldaren hirugarren pelikula, kasu honetan Wake Up Dead Man izena duen pelikula dena. Ze ironikoa izen hori, ez? Momentu hontarako. Bai, bai, esan... Bai, bai. Segi, segi. Labanak dantzan hemen ere. What happened that night? Bueno, Knives Out edo Puñales por la espalda pelikula orain argitaratu berri da Netflixen, egia da zinemetan esango nuke astebete lehenago edo argitaratu zutela, baina oso zinema gutxitan ikusteko aukera dago eta Netflixen pasa den ostiralean argitaratu zuten. Eta hemen berriro ere ikusiko dugu, bueno, lehenengo pelikulatik edo jarraitzen den pixka bat historia estiloa edo dela Benoit Blanc detektibeak egiten duen edo garatzen duen kasu bat ikusiko dugu. Momentu honetan da herriska batean Jefferson Wicks monsuaren, edo monseñor da gaztelaniez, haren, bueno, heriotza bizituko dugu. Bada apaiza oso berezi eta konplejo bat, eta bere jarraitzaileak dituenak. Eta orduan, bueno, ba, heriotza hau gertatuko da eta, ba, hiltzailearen bila aritu beharko dira. Kasu honetan, ba, bueno, Knives Out badakigu badauka bere umore puntu bat, badauka bere tentsioa, momenturen bat agian, pues, susto txikiren bat eramateko aukera edo eduki dezakena. Eta pixka bat nik esango nuke estiloa aldetik oso berdina dela edo, bueno, antzekoa da, badauka bere reparto, ba, potentea, Daniel Craig, Josh O'Connor, Glenn Close, Josh Brolin, Mila Kunis eta beste hainbat eta hainbat aktore daude bertan. Hala ere nik esango nuke lehenengoa bezalakorik ez dagoela. Ez dakit Goiuriren iritzia zein den, baina nik esango nuke lehenengotik bigarrenera badagoela beherakada bat. Hirugarren honetan agian pixkat berriro gora egiten duela, baina eske lehenengoa hain ona da, o neri behintzat hainbeste gustatzen zait, ez dela Niretzat, lehenengoa, bueno, izugarri gustatu zitzaidan, iruditzen zait dela behin baino gehiagotan ikusteko pelikula bat, ze ikustaldi bakoitzan detaile berri bat ikusten duzu, ze egia da zuzendariak sartu zituela keinu ugari, pista ugari daudela pelikulan zehar, misterio bat da, hemen ardatza eta misterio hori argitzeko pista ugari daude, eta bigarren aldi batean ikusten duzunean esaten duzu nola ez naiz ohartu lehenengo aldian. Ez? Eta orduan lehenengoakin txundituta geratu nintzen, bigarrena zuk diozun bezala izan zen niretzako pixka bat, ez dakit, Bai, niretzat ez dakit den ere argiak bai aldatzen dielako. Hirugarrena, lehenengoaren mailan dagoela esango nuke. Hirugarrenarekin, asko disfrutatu dut, eta uste dut agian lehenengoa beti izango da gustokoena, baina hirugarren honetan, Benoit Blanc ikertzailearen papera ja egiten dela, ez dakit, ondo errotu eta oso sendo, ba, ez dakit, beste sendotasun maila batera iristen dela pertsonai hori. Eta agian pelikula bere osotasunean ez da lehenengoa bezain ona, baino ikertzailearen, Benoit Blancen papera oso ondo kokatuta dago hirugarren pelikula honetan. Niri asko gustatu zait Benoit Blanc nola agertzen den hirugarren pelikula honetan, osea, nola den lehenengo sarrera hori, nola, bueno, egiten duen inozente eta, ez jakinaren papera, asko gustatzen zait. Apaizaren papera iruditzen zait, aldi berean zoragarria eta nazkagarria. Bai. Eta bai, ez benetan gomendio bat,. Hiruak ikusteko, bigarrena ere osea, esan nahi dut pelikulak ez daukate beraien artean loturarik, dagoen lotura bakarra Benoit Blanc bera da. Hori da. Orduan, gomendio hauek entzunda, bigarrena saltatu nahi baduzue ere saltatzeko aukera dago, eta gaur egun Netflixen daude. Norentzat gomendagarria? Agatha Christieren liburuak gustuko dituen edonorentzat, misteriozko pelikula retroak, klasikoak, gustuko dituenarentzat, eta esan bezala Netflixen jada ikusgai. Entzuleok hauexek gure gomendioak eta gure esateko ordua ere pare-parean daukagula. Goizeko 11:59 gutxi batzuk, bosgarren solairutik Iker Laurobaren azken laneko kantu hau gozatu eta informazioari leku egiteko bihar itzuliko gara Astratik, Gernikatik, eta oso Busturialdera begira egingo dugun saio berezi batean. Bihar arte ondo izan, aio! Keep calm and bigarren kafea.